Alas ere, gaur gauean baezpada ere, konpresa bat jarriko dut. Esterileta jarriz gero, badaki batzuetan odolak derrepentean ateratzen. Total, azkeneko urte honetan esteriletak egin didan mesedearen gatik. Lehen behintzat, txemarekin hilekoak bazuen alberdion bat. Oraingoan, behintzat, libratu gara, auskalo. Pastilak esterileta baino seguruagoak omen dira. Urte honetan egin didan mesedearen gatik, baina ez dut sekula. Ez, eta orduan ere, hilekoan onartu, beti sentitu dut amorrazioa, apur bat eta gehienetan depresioa baten astapenak igandean ez bazen ere. Gainera, txemak ere ez zuen hilekoak onartzen. Sekula, aitortuko ez badu ere, hilekoa nuen egunetan nire gorputzak atzera egiten zion. Niri ere atzera egiten didan bezala, lotara segituan, potxola, aurpegi txarra duzu, tripako mina, kontuz gero hilea baino ontzira sartzearekin, pelukeriako lan guztiak alferrik galduko ditut. Ez dula, egiterakoan, beste laino gorrizka bat zabaltzen da uretan, eta oraingo honetan ez da azalera, alegatzerakoan desegiten. Muki gorrizka baten izpiak bezala, gelditzen dira ur beroaren azalean, dardarka. Gaur gaueko ametsaren mukiak ere efektu berdina egingo luke, agian marroiagoa. Nire odolak mundua gorritu du, baino ontzira bera odol beroz bete duen bezala, atea itxi. Mundua itoko dut, eskutatu. Aitak eta anaiak ez dute odolaren arrastorik ikusi behar, hau emakumeen kontua da. Ez dezan inor jakin odolez betetako poltsa bat naizenik, zabela pitzatu zaidanik. Zabelaren bazter batean nekea eta morrua, ahulak, jaio berdina, oraindik kanta batek, antxonek irribarre batek usa ditzaket. Bihar odolarekin batera gorputza bete eta gainezka egin dute. Gau arratsaldean ikastolara berandu alegatzerakoan hartu dudan kabreoa ere, ez nuen motiborik.